Kaixo, launak. Gaur, enpresaren antolakuntzaz hitz egingo dugu. Iztegiari kasu egiten badiogu, antolakuntza industrialaz zera jakingo dugu. Antolakuntza industriala, enpresaren erdigune guzti-guztiak modu arrazoizkoan koordinatzean datza. Alik eta inbertsiorik txikienaz, etekinik handiena lortzeko. Ogei garren mendearen lehen erenean zehar, industrigintzan izan zen leia gogorra zela eta ekaiak burutzeko sistema berriak antolatzeko beharra ikusi zuten. Antolakuntza berrien helburua alde batetik, denbora eta produkzio kosteak aurreratzea izan zen, eta bestetik, ekoizpen industrialen kontsumoa bizkortzeko bitartekoak jartzea. Horrela bada, Frederick Taylor ingeniari estatu batuarrak lana antolatzeko modu berri bat asmatu zuen. Asmakuntza ekimen bakoitzak behar zuen denbora neurtzean zetzan. Horretarako, langilearen alferrikako mugimenduak ezabatzen ziren eta beti lanbera egitera behartzen zen. Antolakuntza berriari esker, sortu zen Charles Chaplinek garai berriak filman hain dotore eta sutsuki kritikatu zuen kateetako lana. Lana antolatzeko modu honi, garaiko sindikatuek nekearen antolakuntza deitzen zioten. Kateetako lanak produkzioaren gehitzen nabarmena ekarri zuen. Eta horren ondorioz, enpresa buruek, kontsumoa bultzatzera beharturik ikusi zituzten euren buruak. Nola lortu zuten hori guztia? Ba oso erraz. Lehen da bizi, langileen soldatak haunditu zituzten. Ondoren, publizitatearen bidez, kontsumitzera bultzatu eta bukatzeko, erosketak erraztuko zituzten mailegu sistemak sortu zituzten. Beno ba, Sarreratxo hau egin ostean eldi ezaiogun gure gaiari. Badugu proiektu bat ikerketa guztien arabera bideragarria dena. Badugu eremu edo formula juridiko egoki bat gure enpresarentzat. Egin dezagun bada enpresaren organigrama Itzbatean batean esan da, planin bat prestatuko dugu.